Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno, eta gaurkoan, Nafarroako erraldoiak saioan, azken saio bezala, Oronozera etorri gara, bertan guk ere egoitza dugun herrira, bertan Naiara Oteiza, Gorka Oteiza eta Gurutze Aizpurukin elkartu gara, arratsaldeon Ibei. Arratsaldeon. Bueno, pixkat gaur zuen konparsa dugu oinarri, noiz sortu zen? Pues, konparsa sortu, ja gure erraldoi propioekin taola 2019, baina ja zinen pixketola zirrikitarraka 2017ko udealde hortan, hasi ginen, bai. Eta ze helburu betetzeko sortu zuneten konpartsa hau? Bueno, helburu ezen, herriko bestetan, pues, pixket giro ezberdina sortzia, porque hori zen etzen behin ere erraldoi asunto unten deusi zen, eta bueno, gero denek aurrektu gutxikiek eta bai, eta bueno, pues, buelta iteko aurrekin eta ongi pasteko. Ikusi dugu bertzerretara gaten garela erraldoiak ustera, eta malin badugu aukera herrien izateko ere bai, pues, zertaz ezkarri, eta ikusi dugu baduela tirada honitz, eta tortzen dela kanpoko jendia ere bai. Eta hasieran hasi ginen Doneztebeko erraldoiekin, gero bigarren urtea ginen Kirikoketo deitzen dioguna, Legasan dute egoitza, baina bueno, bastan guztietik ibiltzen dire. Eta bera horren genuen, azkenean, zertan ez dugu sortzen Oronozen konparsa bat gure erraldoiekin. Eta ordu, Gorka eta Edu eta hauek hasi ziren mugitzen, eta kontatuko batzete beraiek nola mugitu ziren. Eta, orduan ez duzu ere sobera urte, nola izan ziren hastapen hauek? Hastapen hasierako... Bai, hasierako justo COVID-aino lehen xagotik sortu zineten, eta nola izan da lehenbiziko pausoiek nolakoak izan ziren? Lehenbiziko pauso izan zen, nintzen erriti barna, eta torri ziren guruta, hasi zirela gaitak eta jotzen, eta nahi zutela Donoztebekoei erraldoiak eskatu bestetan nahitzeko saioan.
animetu ginen, ez ginen ideik ere, baina bueno, hasi ginen hor, tirrikitarraka bomberuetan aitzen ginen saiotan, laguntzen zagun ere bai Alberto, bueno, zozaiakoa da, baina aitzen da Elizondoko konparsan taola, lagundu zagun pixketola, hasieran pausu betzuk iten taola, eta atra ginen lemizko urte hortan, pues hola, eta atxaldetan gelditzen ginen hor bomberuan bazter hortan, eta tortzen zen herri erdi harat. Eta bueno, pues poste ginen ongi, eta hola hasi ginen. Lemizko urtea Donostiakoak utzi zaguten, eta bigarren urtean Donostiakoak gehi joala joko erraldoiekin, eta bigarren urtean lau erraldoi. Horren ere bai, egun horietan, ensaiatzen zenutela eta ikusten zenuten ja herritarrak hurbiltzen zira ikustera, zoi arango zenuten, ez? Ostra, honek igual funtzionatuko du. Bai, hola hasi ginen, eta jendia eske egierran tortzen zen, horrei, haitzen gara pixket altxape gehiago, zen gordetzen ginen leheno bomberoetan, baina horrei gordetzen du hor Marmoles baztaneko bazter horietan, eta ez dago inbistera, baina haitzen duteleik ere jende ere hurbiltzen da, bai. Gauden kanpoko jende hon tortzen da. Bai, harritzen dire, igual, ez dakit, guk adibidez gure aman herrien beti izan dugu erraldoiak eta beti izautu dugu. Baina bada jendea, ez dut ikusi inoiz, eta Espainiako jende tortzen da hemen urgainera tope, eta harritu gelditzen dire, bai, zipo egite dire, gainera. Zora mar dugu. Arraspo egite dira. Bueno, eta gurutze, pertsonaietan, ze pertsonaia aukeratu zen dituzten? Bueno, pues aitetxi eta matxi, eta izena dire, igual izain ziren lehenago egun urte bete zituztena, baina dakigunek lemizkoak. Orduen da, bat da Petra Erize, eta bertzia Manuel Arretxekoa, Manuel Arregi. Eta orduen biek bete zituzten egun urte, Manuelek egun te hiru. Eta orduen erranginion Aitor Kallejak intzituen erraldoiak, eta erranginion eginuela aitetxi eta matxi. Zapatu zen arras konten, zertetzuen gaur egun jende guzien nahi duela dena perfecto. Simurri gabe, dena... Eta orduen, bueno, ituritutze zaion arras idea ona. Eta egierteko dire daude arras ongi inek. Orduan gero baitugu bi pertsonaia hauek, eraten dituzunak, eta aurten ere baitugu berrikuntzak, ez? Bertze bi eraldoi txiki atera behar dituzue. Bai, zuen, bueno, konparsan haitzen den neska bat, bueno, usten zaio haunitz, hola, eskulanak eta intu bi, erraldoi. Bai, bitxiki eta dire gehien bat 8, 12, 13 urte bitarteko aurrek ibiltzeko. Eta hori ere patu diogu herritarren izena, Pepa eta Josele. Gure personaia dute herriko jendean izenak, bai. Eta horrekin nahi dugune da, txikitatik hasia pixket horiek pixketukitzen, gero ja onditzekin ja guri ere bai, relego aiteko. Relego bateko, hemen ere kantera, arrobia dantzena izatea, ez, hasieratik. Eta dena dantzatzeko arraspo egite dela. Bestetan dantzatu gintuen handiek eta txikek eta dituzten arraspo egite gero. Eta hor momentu batean, aipatu duzue, Aitor Kalleja izan zela, zuen erraldoien egile. Ze ezaugarri dituzte zuen erraldoi hauek? Ze material erabili ditu hauek egiteko? Bueno, materiala, egon ginen bere tailerrean bizpahiru aldiz, egierran hartu zaguten arrasa ongi, porque hasieran ginen guk, bueno, pixket erokerien hor, sosi gabe, eta, bueno, aber zerten zagun, zema balio zuten, nola zen, eta egierran tratatu zaguten arrasa ongi. Eta gero, ideiana gustatu zitzaien eta txita matxi izateana, eta hankusi giluna pixke zen, pues gorputze, bueno, orai ere desmontatzen da, gorputzea, fibra, eta gero eskuek eta joaiten duten molde batzuk, eta egierran dena dire desberdinak. Ez dire, bereiak egiten duten erraldoiak, eskuek eta denak dire, denak ezberdinak. Orduen, egiten duten molde batzuk, eta gero molde horietan ez dakitzen material ematen dioten. Eta buruetan da berdin. Osea, buruek eta eskuek egiten duten moldeatu, beraiek artesanalki, eta bai petxoa dena eta hori bai dela fibra, universala. Eta gero hankak, kabaietiak, horre pixket ekonomizetzeko gauze, utzi zaguten joala joko horiek ere bai daudete inek Aitorrekin, utzi zaguten beren erraldoien kabaietiak, eta hemen herrien badugu Zurbinbet arrasona, eta berakintzagun kabaietiak identiko. Horren, auzolan pixketere izan da hor, ez? Horatzea? Bai. Baina horiko kintzituen, Bai, eta pertsak ere bai, intzakun pertsa handi batzuk. pertsa handi batzuk ere. Eta ongi, azkenean, gu nahi dugune da, albalin bada, herriko jendeak egitea, auzolan moduen edo, pues goietago guretako ere bai badu, sentimentu gehiago edo... Bai. Bai.
Baina, duzue pixkat, konpartsa, erraldoien eta konpartsaren eta herriaren arteko lotura hor egotia, ez? Denek hartzen albalin badute parte, alduten moduen, hogek izango. Erki, orain pixketa aztertuko du, zuen dantzak eta koreografia nora lantzen duzuen. Galdera orokor bezala, zer dantzatzen duzue? Denetik. Bene. Aurten, konpasako kide batek nahi zuen sagarraion dantza, kantai, koreografia bat itea. Orden konpasako batek, venga, nik egin dut. Eta egin zen, eta nada, egun batean ginen ikastera, eta venga, erakutsi, eta pin-pan, eta ikasi ginen. Eta moldatzen gara, gerran gaiterak ere bai, eta moldatzen dire guk erraten digunei, badugu abantaioi, eta horretzen gara. Eta gero interneten bideoak usten, hemendi pauso bat, hortik bertze pauso bat, eta moldatzen gara aldugunei. Badakigu izan barra dituela, 80 konpas, eta horiekin moldatzen gara. Bueno, originalak izaten saiatzen zarete, ezta? Saiatzen gara, bai. Eta gero, imaginatu, nahi duzu dantzatu sagarraio eraten duzu bezala, pentsatzen duzu dantza bat, eta hori gero praktikara eramatea erraldoiekin, zaila izaten da, edo zuk eraten duzu bezala, 80 paso dire, eta hori errespetatuz zaila egiten da. Bueno, bai, pentsatu dena egitea, man izen dio buruei, baina, gu moldatzen gara. Gerran, sagarraioana horrek inginoen kanta oso-osoa, 80 pausu baino gehiago. Ez da berdine, erraldoi gabe dantzatzea eta gero erraldoiakin. Erraldoiak arropi gabe badute pisu bat eta arropakin bertze bat, baina bueno. Bai, paperak dena aguantatzen du horten da, ez? Bai. Sagarraren, agarraren puntan, puntaren puntan, zoria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nokaritu oteru kantu ederori. Txiruriruri, txirurirura, nokaritu oteru kantu ederori. Alapeko sagarraren, agarraren puntan, puntaren puntan, zoria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nokaritu oteru kantu ederori. Txiruriruri, txirurirura, nokaritu oteru kantu ederori. Sagarraio dela, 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 sagarraio dela,
Eta orduan, berrikuntza koreografiko hauek lantzeko, edo zeinek egiten ditu proposamenak, edo badire pertsonatzu gehien bat hortan ibiltzen direnak. Zuk ere baina baduzu proposamen bat. Bai, gero xaloan izenean, ingo dizugu aurkezpen proposamen bat. Eta musikari dagokienez, baituzu zuen musikari propioak, edo bueno, bertze gaito taldeak deitzen dituzue? Bai, bagara lau gaitera, eta gero eta balariek bertze lau, eta aurtenean ditu dugu konparsa torrebide bertze bi txistulari. Zer gitarras luzia eta, bueno, gaitakin gostatzen da. Eta ez dakit, hola, aipamen berexea da, gara dena Andreak neskak, dena. Ez dela ohikoa, Ez. Eta dantzariek ere badire neska unit. Bai, erdi eta erdi gaude, Gara gehiago, gara neskatiko gehiago mutiko baino gerran. Gero, beran dago, aztertuko dugu pixet konpartxan momentu hauetan zein den emakumeak duen presentzia, baina begibistakoa da bazaretela, zenbait, ona dela. Orain pixkat, konpartxan agenda zein den ikusiko dugu, nola, ze ekitalitan parte hartzen duzu urtean zehar? Bueno, normalean oinarritzen gara edo, gure helburu edo urtean zehar bestetako. Gu zentratzen gara bestetan eta deitzen badakute nonbaitetik gaten gara. Egerran urtero bai gangarela, hasi garenetik narratera, beti deitzen dakute, eta eskertzekoa da, hurbil dago, gaten gara, pasten dugu goiza, eta ederki, aurten ere hori eregin egon gara, eta deitu zakute Larraintzarretik ere bai Gaztanberan egunera gateko, eta pasten dugu. Baina, gure helburu ez da atratzia alde batetik, bai nahi dugu alde batetik, bertzera, baina, deitzen badakute ongi, eta bertzeaz gu herrien barna edo baztanen barna konten. Hemen parte hartzen baduzuen ja, zuendako nahiko da, ez? Oraingoz, bai, gero gusten duzu bertze bazterretako konparsak eta hango nivela ez da guri bezalakoa. Orain momentu hauetan zuen konpartsa zegoera bizi duen, ikusiko dugu. Zenbat partaide zaudete? Pues 15 bat, gogoiti, igual, bai. Musikariek eta dantzariek eta gainera dena gara oronozkoak. Hoi da hola superongi. Tortzaldaka un poco jendia ere, baina da harrigarrie, holako herri txiki betian, dantzariek, musikariek, danborrariek, denak hemen. Eta, azkenean konpartsa bateko kide izateak, lan bat, esfortzu bat eskatzen du, konpromesu bat. Zetaz hartu duzue erabaki hau, eta ze modutara ere konpensatzen dizue? Hasieran errandu dugun zalak, hartzen ginuen kanpoko erraldoiak eta kusi ginuen erakargarri ez dela herriendako, aurrendako, helduendako eta gehien bat xarrendako ere bai. Xarrek ere gustora etortzen dire ikustera. Eta erran gustatzen zaigu. Dantzatzen duzu eta gustatzen duzu, jendeak hartzen datzu harrera honakin, zertaz ez egin. Bai, eta gero gure artean ere pasten dugu ongi. Bai da. Azkenean hori dago... Bai, azkenean, ere bai, deskonektatzeko modu betez. Gaten zara, jauzten duzu bertze gauzek alde batera, gaten zara, zentratzen zara dantzan, irri betzuk, eta bertze batzuk aitzen dire futbolea, bertze batzuk pilotan, eta gu, arraldoietan. Sozializatzeko modu bat ere bai, talde pertenentzia, heldu bat adibidez zuen konpartsan hasi nahi badu, nola izaten da pixkate ikaste prozesu hori, nola erakusten zaio? Sartzen dugu segiduan, kuadrillara. Etortzen da eta pixketa erakusten dugu guk ere ez gara sobera honak, baina pixketa erakusten dugu pausuak nola egin eta gero dantzak nola diren. Eta jazta, azkenean sartzea barrenat eta gurekin batean aixeik esiko du. Porque gu ez gara sobera honak ere ez, así que aixeik esiko du. Eta beste egun batean adibidez, plana zein izaten da? Lehenbiziko gintzate dantzatu baino lehenagotik gozatzeko? Bai. Normalean dena kargatu, albalimadan ezperetik, hobe. Gero ganbargarain herrire, atrabar balimagara, bertzen aztenean, montatu eta dena presagonean gozaldu edo dena, gero atra, erraldoiekin, eta gero bildu dena txukun-txukun, eta txera, gazkaltzera, segun, egune. Ez da gaizki. Orain, errandugun bezala, hemen ikusi ditugu, elkarriztan ja Naiara eta Gurutze biek zaretela, hirutik bi emakumeak. Konpartsetan orokorrean ikusi dugunez ez da ohikoa izaten. Bazadete, hemen emakume parrastada bat? Bai,
bai. Ostakitzen bat, baina ateatzut, 150, baina gehiago neskatikoak. Musikariek denak neskak, gurutxekaran den bezala, eta dantzariek, edola izanen gara ere bai. Bai, eta ongi, bakotxak aldugun bezala. Hoi izan da, hemen hasieratik bultzatu nahi zen duten zerbait, edo hola suertatu da? Suertatu da. Bai, suertatu da. Bai. Bai, hasieran bai arte ginoela, hasieran mutikoa ginen dantzari bakarrik. Bai. Neskak ziren jotzen zutenak, eta hasieran ginen bakarrik mutikoak. Eta mutikoak harra ginen, zertaz ez dugu nesken bati, animatzen den, animatu direla. Nesken bati, gehiena. Bai. Eta erraldoiek ikustu ditugu ze tamaina izaten duten eta pisutsuak, besta egun batean, zenbat erabiltzaile behar izaten dituzte, ongi biltzeko? Ongi biltzeko, hiru bakotxeko, hirutik goiti izango zen ongi. Biki nahitu gara, Biki, zenduzu igual paliza pixkat, hirukin ikuste perfecto, ere segun herri edo segun ze buelta ere. Baina hemen hori zen, hirukin ongi, bai, hirukin ongi. Gimnasio egun bat bezala, ez, bikin, baina ongi. Eta finantziatzeko modua zein duzue? Ez dugu, erran ez dugu finantziatzeko moduik, erraldoiak egin ginunean, eskatuko ginen baztango dalai laguntze, eta, errantzagun posibletzela, zeren Oronozko herrik eskatzen bazuen, bazirela bertzamalau herri. Gero, herrien ere, batzarrian solastu ginen pixket horren gain, eta, herrien, beti bada pixket batzuk bai, bertziak ez, gero egierran ere, Oronozko herrien, ez dago ere sosa unitz, orduen erraldoiak azkenean kostatu zinen sosa pixket, baina prestiren handik eta hondik lortzen baginun zerbait ere finantzazio, gelditzen batzen zerbait ere, herrie, bai. Eta lortu ginen azkenean dena, herriek ez zuen diruik patu izen bar, baina orain den momentuen da, egunen batien erraldoi zerbait ere reparatu horrein bazaio, zerbait herriek, kargu ingo zen, eta, zerbait ere atratzen bagara kanpora kobratzen dugu arron gutxi, baina zerbait ere kobratzen dugu, eta aigara gordetzen. Momentu batean, erraldoi berri bat, edo... Erraldoi berri beten dako, beko ginen atraunit, kobratzen dugu arron gutxi. Eta ez, edo nizer dakit, urte bokeran mazkari bet, edo baino ez, aigara, posakaso aigara gordetzen. Eta ez dugu finantzetziek azkenean. Eske herritiki beda, udaletxik ez du, baztango dolak bere gunean hori errantzagun, eta ez dugu... Alde moduan ateratzen ez? Ez gara bertze konparsa batzukin solastu dugu, eta beren udalak ematen di urtean nekiz diru, edo guk ez dugu deus. Gu gaude azkenean kuadria, eta kuadria moldatzen gara aldugun moduen. Eta eskerra badugun jostunek, badugun eskulanetan haitzen direnak, eta denetik, egerran eskertzen da. Denen artean ateratzen duzu aurrera, baliabide gutxikin. Jatek usten dago remolkea, bertzek usten dago jipe, gateko amaiorrera eraldoiak eske, donar bartere, moldatzen gara pixketola, auzolanian dena. Orain elkarrizetan bukarako zateakin ganen gara. Ze onarpen sozial ikusten duzue konpartsak duela herriaren gatik? Gero eta hobia gainera. Bai, lehenago horrengun dugun bezala, hasieran, ez gaude oituen, edo jende batzagoan oituen, baina gero ikusi dugu baduela erakarpena, eta, jaztakute galditen ere ez, eta ez dute galdetu behar ere ez. Batu hartatzu dago programan, zuzenian patzen dute, eta jazta, eta gustora, gu atratzen gara gustora, jendia eskusa horrekin atratzen da kanpora, ostature, alde batetik bertzera, amatxite itetxik ere ez bai atratzen kanpora atratzen dire lehiora, eta bere, horiek konten, eta gu konten agonik. Lehenera urutze, kamaraz kanpo, komentatzen zenuen, ez? Jendea hurbiltzen dela, atratzen dela ez bakarrik herriko jendea, kanpotik ere etortzen dela, ez, ikustera? Bai, badute jendea ora ibiltzen dena nik uste erraldoia den lekute eta hurbilekoak ere eta etortzen dire. Bai. Nabaritzen da, jendea gehiago, esperian. Eta gero, berkin egunean ere etortzen gara, bezondotik frontoneraino, eta frontonean inginten 3 dantza, 4 dantza, eta arraspollita dantzen dantzariek eta... Badugun egon ere bai, herrien, dantzariek, haitzen gara dantzetan, eta, juntetzen gara, eta eten dugu dantzariek eta erraldoiak denak dantzak. Eta azkenean hori ere,
polite da, oza, gero gusten duzu familikoak ordantzan batzuk erraldoiak, bertziak, alabak, semiak, abitexia, bat denak elkarrekin, azkenean, eta bai, bueno, niretako benpin personalki iruditzen zait arras polite. Ongi dago, bakoitzai zerbaitek eramate dizue, konpartsan parte hartzera eta hain gustora egotera. Konpartseko erraldoietan, zuen ustez, zein da pertsonaiek maitatuena? Biek. Bueno, biek, orain lauak dire, bai. Nik ez dut, bueno, nik egerran dantzatzen dut beti Manuel. Baina badelako pixket gutiago eta, kano, Petrak badu pitxerra eta horrek iteran niri balantza. Eta ni segura nago Manuelekin, baina, bueno, dantzatu gara bali badut Petrakin, ez dutela zuita, pentsatzen dut beraiek ere, ez dutela izan ere. Biek. Nik uste biek hartu zuten harrera ona, zen komentatu dena Gorutxek. Egin holeik erraldoiak, egin holeik tetxi eta matxi, eta Aitorri eta bere bikote Mikeli gustatzen zitzaien idea, eta manzioten kaina eta egierran mundu guztiek ustentuelek, eske dire arraspoitek. Orduen, nolabide diren pareja eta daudain onginek, eske jendiak ez du... Herriko aitetxita matxi. Bai, herriko aitetxita matxi eta... Ez du, eta gero dantzatzeko orduen eta ere, eske ez dugu biek ongi. Eta orain, zuetako bakoitzai, azken hausnarketa bat eskatuko dizuet. Zer gustatuko litzaizueke konpartsak lortzea etorkizunera begira? Nik niretako jende gehiago, albalin bagara atra kanpora. Atra ja ez diruengatik edo ez, bueno, ezagutzeko bertze konpartsak nola dantzatzen duten, ze dinamika eramaten duten, eta bueno, hori guretako bai, izten alaina tur bat, eta asteburu pasa edo, ongi etorri. Bai, ni gustu egingo nituen bertze bi erraldoi, izeteko lau, zer bertaz bi gelditzen da, guretako izan da, kristona lortzea bi erraldoi. Baina bertze bikin netako izango zen perfecto, lau. Eta segitzea gauden jendia urte honitzetan. Hori izango zen niretako politena. Eta Gurutze? Ensaiatzea gehiago zeusten dugu, bueno, gaitera gehiago, usten dugu azken momentuko, eta gero hasten gara uden eta ibiltzen gara tarrapatak ezin ailegatu zondarreko. Eta buztu izeten da, hori badela pilota partidu badela ez dakize badela, ibiltzen gara. Baina hori da besta giro ere bai da, polite da ez, izeten da estres ona nahi baduzu, baina izeten da estres pixket. Ni aurten ganaiz kasi loekin gabe aste guztia. Ensaioak 10 arte, azten ginen 8etan, 10, 10 arte, etxera afaldu, dutxetu, goizeko 4etan lanera. Urrengo gunean berdin. Hemen denboraldi azkenean ere hasten da udan, eta hilabete pararen ahotik hasten zaten saiatzen igual, Baina gara bestetako maten dugu kaina azkeneko hastia, azkeneko bi hastiak. Sobera. Eta itzen gara egunero. Eta bueno, egiten da girua, tortzen da mundu guztien saiotara, eta hortzen egoten zaren gero gustora, ikundu arte. Bai, ez du gutzi barra induzen saiatu gara. Aber urte hartzen iten dugu. Urrengo urteko erronka lehenxagotik eta maizago. Maizago. Ederki, bueno, irukote, mila esker haunitze gaurkoan zuen herriko Oronoseko konpartsako informazio guzti hau emateagatik, eta saioaren bukaerako, azkeneko saioa, hau izango da ere bai, eta elkarrizta hau emateagatik. Ederki segi eta bertze bat arte. Esker nire.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.